Oriotarrentzat markatutako denbora. Eta tartea dago. Ia 6 segundo. Pedreñari. Ea maniobra ostean. Nola moldatzen diren. Eta hemen Donostiarra. Maniobra egiten. Asier López eta bere mutila. Orain, ontzia gurutzatu dute. 33 segundoko atzerapenarekin. 10:18 Oriotarrentzat denbora, 10:23. Pedreñarentzat 10 minutu eta 51 segundo Donostiarrentzat. Eta maniobra ostean, hor datoz, estropadaren buruan Orio. Eta 5 segunduko tartearekin berriro. 6 segundo ere bai orain. Orain norabidearekin asmatu behar da. Bai, hori da. Oain, hemendikan zaila da jakiten segiro dekain hor, baino argi daukauna behin da berrizaten egana, ez da. Olatua frantzialetik, aizia bestaletik, erabaki jakartu berra daude, zabaldu edo barroak akoarin aldea etorri, zein da nobia, nik uste Luzia aurrea dikoan bezala, batetik bestea momentuzka igual aldatu berri zengo gara. Bai, hori itsasoan gainean egon berda pizka bat eta berak erakusten du, ez? Haizeak, olatuak, zen norabide hartu eta hori bertatik erabaki berden gautua da, ez? 5 segundo, 4 segundo, hortxe dago tartea. Donostiarrak 38ra. Irakoitze, bero egindatena eskatzen orain mutilei. Oraingoz, bigarren luzean parean ditugu, baina Pedreña zerbait jaten. Segundo bazkan dio, orain bigarren luze honetan poparian hori. Bai, Pedreña oso ondo moldatzen den taldea da poparean, eta ikusten da, hori jo ez dela gauza bat gehiago ateratzeko, alegina osoan ari dira, eta Pedreñak ikusten du horre mantentzen direla, barnelineatik denbora horiek ezagutzen dituzte, eta badakite lehenengo igandetikan 10 segundon altxorra badaukatela leku hori mantentzeko, ez? Errekuperatu egin da Orio, berriro 6 segundoko tartea, zeinek hartu hor olatutxoa, hor dago gora bera. Tira hor Orio orain ur nahazietan, hor bi jate hor urak nahazten. Equipo, escúchame. Segurazki hor hori jo bosgarren kable alderun junda, baina hori ez da eskusa jatzeko horreoteko, Ez aldutena ikusten, nondi datozen tragerua. Gaino egon berluketez bosgarren ono segarren behatzi hori amazazpigarren hori ez da mitetzei. Oriotarren ordezkaritza, Igol Lertxundi, presidente aburu delarik horre Azerre eta Oiuka, eta hemen dira, errenta mantendu nahian, 5 segunduko abantailarekin, eta eusten Oriotarrak, Donostiarrak 43 segundora. Pare-parean orain poparian, Ziabogako diferentzia mantentzen ari dira. Bai, Ziaro, lehen aipatu duna, ez da, Ziaboga eman da horreneko minutun hor joerak ikusten dira. Bai, ez ikusten hori Begira nora joan dira. Bosgarren kaldea jundala. Santa Clara uarte aldera. Nik uste nola olatua Frantzia atletik andon, natural utzi dilue pixkat olatua markatzen duen aldea juten, eta gero akaso, largo erditik barrua gehiago biratuko dute aizian eragina, olatuan eragina baino. 5 segundoko tartea. Eta handuzuei geldo, jendetza galante izango da hortik ere estropada jarraitzen. Eta Donostiarrak 46 segundo galduta. Eta hori eusten abantaila mantentzen. Mirotza ontziragoa. ¡Burka! ¡Me cago en Dios! ¡Arraunen! ¡Ama! Erritak behar zaionean lagunari erresago egiten zaiola eta horre irakoitzeke urkori eginiko, urko redondori eginiko oiua. Horantxe, hori normalen informazioa. Gezurtxik eta guztiz.
Baita, normalen urkoi bota jaun prokatxo hori, normalen izatea txalupa barnen gauzak beti bloken iberdia. Danak baten eta edo zein arraularik, edo begirada bat kanpoa, edo ta bera bakarrik egiten nahi denak zilo bat egiten nahi balimada, patroiak zeitun atentzioa ditzen dio, eta denak bat, denak talden beti. Bestela eragina imposible izaten da. Eta oso estropada polita egiten ari dira, bai Orio eta baita Pedreña ere. Bikaina, joaterakoan lortu du Brancas Oriok abantalla, eta hori defenditzen ari da. Ziabogan 5 segundo, 6 ere izan dira momenturik onenean, 3 ere jetxi da, eta orain ari da Pedreña rekuperatzen. Olatu hartuta, hori da. Eta hortxe dato. Arriba, campeón, Baita, oain dauden leku hortatik ja islatik barrura bestaldea markatzen du haizea, ja lehenengo kalea eruntz, ez? Hortaz, ikusten da luzea bizatitan, ez? Itxasoan edo kanpoan. Ari dira, norabidea zuzentzen baserri. Bosgarren aldea, hori, ez? Olatuak hor ikusten zen irudi eta markatzen zua, eta haizeak ja islatik barrura bestaldea, hor, epizko bat, alik eta baldintzak edo laguntzak guziak aprobetxatu nahian, ez? Estropada dugu, Estropada dugu, bien arteko burruka. Pedreña errekuperatzen ari da. Epaiak ere bere ontzia hor tartean sartu beharko du. Baina hori jok du, hori jok bere kalia berreskuratzen badu, laugarrengua, bera da nauzi momentu hortan, eta nik uste hor irakoitze eutxina jandabilela. Eta, bueno, igual 10 segundo horiek ateratzeko nahiko ez izango, baina beak dominatu berko luke hemendikan helbugaraino. Segundo bat, Oriok Pedreñari, 54 Donostia. Dena jodu Pedreñak eta orain norabidea pixka zuzendu behar izan dute, eta hori momentu hona da Oriotarrentzat. Eta oraintxe ari dira Uarte ingurutik pasatzen, eta Laizter lasaiagotan egingo dute lana. Eta momentu hau honena Pedreñarentzat, ez? Estropadan zehar orain artekoan atzetik, hori 5-6 segundokin ibili, eta oain ia segundo bat ia parea etortze hori arrotu egiten da taldea, ez? Bide aldatzen ari dira, eta parean orain Orio eta Pedreña. Donostiarrak 55 segundora. Ikusten zain norabide aldaketa aizian eraginatik bakarrik, baino nik uste taktikua dela, Irakoitzek bere kalia eutzi nahi izan dio, ze Pedreñan remontada ikusten da, nola izaten ari dan, baina bere kaletik handa, eta orduan Oriok bere taldea errekuperatu balu lentzio, eragin hori tapatu lezake. Momentu honetan ja Pedreña aurri hartzen nahi dian bezala, nik uste ja zaila gauza jartzen Oriok. Azkeneko txampa honetan, behintzatan da irabazle bezala, zein suertatzen da. Orio eta Pedreña, bi historikor leian, atzetik aurrera orain Poparian bigarren luze honetan, Kantabriarrak aurretik. Lan erditan 5 segundoko abantailarekin aritu dira Oriotarrak, orain 3 segundoko abantaila Marina de Cudello ontzikoentzat, horrek ezan nahi du luze honetan, 8 segundo azkarragoak izan direla Kantabriarrak orain artean, eta bada zerbait. Ez dutela burua galdu, aipatzen genuen lego igandeko altxorra hor zeukatela Pedreñakoak horre, bigarren kale horretatik, eta pixka bat horrei eusten jundira, eta iritsi da momento bat hori, urbildu, harrapatu eta pasa egin diotela. Eta hemen Orioko taldean ernei bili behar du burua hotz edukitzen, eta lehen aipatu bezala bere ritmotik ez ateratzen, ez? Otzi bat, 3 segundo, bai. Berrogeita bat erdi, hau da kontxako azken minutua. Eta Donostiarrak minutu bateko atzerapenarekin, minutu bat eta 2 segundo. 4 segundo ere bai Pedreñak hori orain. Eusten ari dira Kantabriarrak, ondo, 5 segundo. Ena eskatzen Irakoitz Etxeberria. Últimas 10 en esta ola. 100 metro. Azken olatutxoa aprobetxatu nahi du Irakoitzen, baina Kantabriarrak aurretik dira. Oso estropada polita, Estropada handia egin dute. Lehengo igandeko eta gaurkoa ere afizio egiteko egitakoa. Bai, 19 eta 58. Oraintxe Orio, 5 segundo gehiago Oriotarrentza. Azkenean 5 segundoko errenta zartu dio Marina de Cudello ontziak Mirotzari, eta Donostiara datoz orain atzetik. Patroia. Segi atea.
Hor dira mendik prestatutako mutila. Pika! Oi! Horta azkenan! Guazi! Aiba! Azken aleginean. Ikusi kronoa, Krono honek ezan nahi du. Lan egin behar izan dutela. Minutu bat eta 8 segundoko atzerapenarekin.